Badakizuten bezala, alderri sozialistarekin aukera izan genuen honetaz hitz egiteko, eta egia da, argi eta garbi planteatu zutela, oso ongi ikusten zutela ez proposamena bere konkrezian, baizik eta gure borondatea, Eusko Alderri Jeltzalearekin eta aurreratzen naiz, ostiralean bilduko gara, eta argi eta garbi ikusten duguna da, EH Bilduk egin duela proposamen bat, eraikitzailea, solventea, ekonomikoki ez dakana inungo arazorik, eta beraz jendearen bete behar batzuk asetzen asteko bidea asten dutenak. Eta gure galdera beraz da, hori horrela baldin bada, nun dago arazoa akordio batetarako. Nun dago arazoa. Hori da egiten dugun galdera. Zein da arazoa? Zen eta guk argi ikusi dugu, alderdi sozialistaren partetik, lehenengo bileran oso jarrera positibo eta eraikitzailean plantatu zula bere reflexioa esanez, ongi ikusten zula gure posizio orokorrean, eta Eusko Alderdi Jeltzalean ere ikusi ditugu ahots batzuk esaten, ba oso nolabaiteko egingarria den akordio baten aurrean aurkitzen garela. Eta beraz, berriro diogu, nun dago arazoa EH Bildurekin akordio batetara heltzeko politika sozial eta ekonomikoak zuzentzen hasteko herri honetan. Jaurlaritzak osagarritzen ditu jada pentsio batxu batzuk, eta gure asmoa zentzu horretan osagarri horien helmena eta eraginkortasuna handitzea da, eta hori erabaki politiko bada. Gure eskumenen esparruak ahalbidetzen duen aukera bada, eta ekonomikoki egingarria den proposamena da. Beraz, borondate politikoa izanik egingarria dena.